gizartearen ikuspegi zabal baten bultzadaz garantizatu behar du, segurtasuna behar du, ekiditu nahi ditu gizartea berak sortzen eragiten dizkio reklamazio guzti horiek, baina beste aldetik nahi du parte hartzea. Parte hartzeko jaso behar dugun edo aplikatu behar den legea nahiko estua da. Eta azkenean, edozein ekintza burutzeko beharrezkoa da betetzea hainbat puntu segurtasuna ziurtatzeko, segurtasun juridiko bermatzeko, eta guzti hori azkenean doa bilakatzen da ekintzak eta jarduerak eta kudeaketak esparru zibiletik mugatuko direla, bide horretatik bagoaz, mugatuko direla enpresetara. Edo indar handia duten elkarte. Ze, gaur egun elkartea edo enpresa izatea muga ere oso estua da, hori oso malgua da. Ekimen zibila lagundu behar da, baina oinarriko izaera galdu gabe. Benetan jarduera publikoa bultzatzea eta ez bihurtzea batzuentzako hori batzuen bermeak edo batzuen eskubideak hori izateko besteen aurrean. Orduan hor badago kontraesan batzuk daude eta nik uste dut bilatu behar duguna da nola gainditu kontraesan hori.